kuadrilla bat utzi, uste manaute behintzat, eta beste batek gara. Jo, hau piura. Dale, hau piura. Apa, Julian. Hau. Quieto, vale. Oain ulertzen dut. Olako lagunak izan da zertareko bihartu txaiak. Ja. Marrazo. Marrazoa. Txopuetako marrazoa. Nungo marrazoa, nungo zehaztu. Leioakoa, txopuetakoa. Leioako tiburu ja, marrazoa, koska egin duna. Bai, zer eta nori jaztakin. Eta bost baietzen sartzen badiu zer bost. Bai, prestaude, bolbetxe bort hartzeko. Maria badakazu. Zer, Tela. Mira. Taka. Quieto. Bueno, ordo, bai, bost baiet. Venga, va. Venga, bota, bost baiet, oso ondo. Bakarrik laguntzarekin enola. Ba, laguntzarekin. Bai, laguntza. Zu pilok, bale, ordo, zubo zera maila eta zu laguntzaile. Bale, izena? Endika. Nola? Endika. Handeka, eta? Endika. Endika, eta? Gorka. Eta leiotarrak? Bai. Txopuetakoa. Txokueta? Leioako oso bat. Oizta oso bat. Oi, Romo da leioa? Ba, ez. Bueno, Getxo da? Romo leioa eta... Bueno, orduan, txopuetarrak. Bueno, 5 minutuan galderak ikuizkizuet eta ja asmatzen duzen, bale? Hasiko gara. Demora, zein musika tresna jotzen du Serafin Zubirik? Serafin Zubirik. Bai, baizten horrena, Daria, itxua dana, gurekin akonkaguan izan duzana, Eurovisionen parte hartuzuna. Venga, galdetu. Zein musika tresna jotzen du Serafin Zubirik? Ei! Serafin Zubirik. Urbiltzen da, eta jende egiten du eskapo. Galdetu garria, Serafin Zubirik. Bai, kantante. Venga, Azkar. Seguro. Zer? Kantante. Kantante baina ze instrumento jotzen du normalian? Bai. Serafin Zubirik. Pianoa, segurski. Ziur. Bai. Zer? Pianoa. Denbora. Bai, pianoa. A ver, artista, harin nintzaizun. Piri. Beito, piri. Pianoa. Bai, pianoa. Bai, ondo, Ongi. Atera biroa. Ondo, Ongi, hau. Honi esker. Ateratela biztan, behitu. Herrik asko. Venga. Tori. 50 segundo, 20 euro patrikan. Bueno, denbora pixka bat agortu goztu, baina noin ganau dena... Ez da ez dara erabaki bat nikan. Venga, guazen. Potiki. Eta kuarriako bizakitu hor geratuko dien, ala ez? Bueno, a ver, bigarren galdera. Denbora, zein urtarotan gaude abenduaren 15ean? Zein urtarotan gaude abenduaren 15ean? Hemen, Caña, hay que darle más caña. Ziur. Goa? Abenduaren 15ean. Venga? Bai, denbora. Erantzuna? Bai. Zein? Udazkena. Udazkena, seguro? Bai. Bai, amabos, bai. Amabos, bai. Udazkena. Denbora? Julian. Zer? Hombre, ez pagauzu ondo erantzuten, zer behar dut? Beren errua. Beren errua. Orduan, abenduaren 15ean zuk ez dakizu ze urtarotan bizitzaren? Oita batean eskaldatzen. Ointxe bertan ez. Udazkena, bai, ongi. Taka, gehi, berrogei, bat eta mazazpi. Ongi, hoi da, udazkena. Oain ze urtarotan gaude? Oain, udan, hori bakizu. Eta hemengo jaiak? Txopuetako jaiak. Bai. A ver, denbora, zein da Clara Lago aktorearen mutilaguna? Clara Lagoren mutilaguna. Oso erresa da. El que sale con la película. Amoriozko momentu hau. Bai. Arrimando cebolleta do. Clara Lago. Clara Lagoren mutilaguna. El novio de Clara Lago. Tipulina De arrime. de 8 apellidos vascos. Tipulina arrimatzeko Darío Rovira, momentua. seguro. Bai. Darío Rovira. Darío ez. Dani Rovira. Darío Darío Sandi. Dani.
Dani Rovira. Daniel Rovira. 8 apellidos vascos. Bai. Dani Rovira. Oida, eta Clara Lago ere, izan duzu pelikula horretan. Agian pelikula horretan maite menduzean, bai, ezta? Bai, bai, zuzen, ondo, Dani Rovira. Bertze €. Bat eta berraita mar, Para. Euskal Herria! Euskalduna gara! Euskal Herrikoa! Dara, dara, gora! Euskal Herria! Aleinduko gara programa hoiken. Aleinduko gara, ez da, behintzat bukatu behar du. Zenbat euro? Bat, bi, €60. €60. Bat eta berraita mar, okerez banai, ez da, ondo. A ber, bigote, demora, zer esan nahi du Major hitzak, baina euskeraz, Major hitzak. Major hitzak, ingelesez, euskeraz nola da? Major. Major? Ba, inglesa, Major. Euskeraz nola da Major. Zer da? Major zer da euskeraz? Major. Eta hor da izpiko marka bat, Galdeto, launei, galdeto. Major. Major. En inglés, Major. Major, Marshall. Major is in inglés. Ba, euskaraz no esaten da. Major. Marshall da xerif. Nagusia, Major. Zuzea xerifa. Major, in No, English. betxainez, kamara nioetxe barraino pixiko gitzen. Loka! Major. Mira, Major euskaraz. Oindikan, Major patantzari garaiko Major. elastizitazia oindikan mantentzen du. Bueno, a ver, Major. Major. Zer da Major? Zuzendaria. Xerif da Marshall. Zega bulta. A ver, Major. Major euskaraz. Major, zer da Major? Major, English. Normal. Euskaraz. Ingeles ez Major zer da? Alkatea. Ya, Alkatea, denbora. Alkatea. Major. Esan dit, Iñigo esan dit. Iñigo, eta baki, no da Iñigo. Baki Iñigo, etorrena. Iñigo. Baldaki. Gautxati. Bueno, lasai. Bueno, Major ingelesez edo euskeraz da alkatea bai. Baga, bertze €. Nere. Bai, zuhori dira. Claro, zu atea ez da dirurik, gabe? No, eski bai. Osa, gaur dena por la face. Bai. Eta horretaz gain nekin dira lortu. Aldo muturra hau. 3 eta 9. Urrengo urtean beste bat. Beste bat ikustu, berrizen eskontu, ez? Norekin? Eiderrekin. Berrize. Beste aldiz, maite zaitu, Eider. Asko. Bueno, a ver, Débora. Zein joku praktikatzen zuen Pedro Arriketarrak. Pedro Picapiedrak. Zein joku, bai. Zein joku praktikatzen zuen. Bolos. Bolo jokoa? Bai, bolo jokoak, bai. Débora. Pedro Arriketarrak, Bai. Hoizen, hangapuntetan asaltzen zenat. Bai. Eta ere iten zuen. ¡Prima, ábreme la puerta! Bai! Ondo! Zaga, €1. Epa, 322. Oso, ondo! Epa, kaso! Klariona, bota zuzenari Klariona. Tak! Tori, taka! Zer da, Hombre, naizo! Hola! Sal al balcón, tira un jamón. Mira que viene aquí. Venga, Tori. Al hombre de las alturas se le ven las colgaduras. Bueno, 322. Hola, che. Bueno,
eragiketa matematiko bat. Venga, ba. Zuk zer ikasi edo, zertan lan egiten zu edo? Nik? Bai. Igogaioekin eta eskaila mekanikoekin. Eskaila mekanikoak eta? Bai, eta igogaioekin. Eta igogaioekin, eta zu? Historia irakastea dola? Hombre! Ikasten? Ikasten. Bueno, ongi. A ber, apunta hau. Da parentesia eta gero ken beste zenbaki bat, bale? Denbora, 79. Zenbaki erotikoaz, bider 85, bider 85, bider 85, zortzi bost. Da bider, bider, por. Bai, por. Eta gero, ken 155, ken 155. 155. Bat lau zazpi, dela bost. Bat lau, hoi da. Hau, eta hau, ken. Mugikorra tara, mugikorra. Hau, txe. Txabal. Gailuak baiet, telefona batrikara, txe. Hemen, egin hemen urrian, Venga, a ber, lagundu hemen. Norbait bateke matematikak eta lagundu, baina hemen. Es la cola del autobús. Se lo saben. Txalo bat, anima hau. Anima, pixkat. Zaizea, ez. A ver. Gailuken ez du baleio, Hori da. 825. Venga, egin, nola entienda. Egin hemen, Ja, egin dit, hemen dau. Hemen dau, buruan dau. Hemen dau. Julian, hemen dau. Venga, egin. Se me va las manos. Zortziklarete drama, ya. Es que ezin dut egin hori. Lau batekin. A ver. A ver. Venga. Hori da, hau zega. Ta oin. Venga, animo, venga. Bai. Hau zega, bai. 5.720. Uste doa etx. Denbora. Txalo bero bat. A ver, Clariona. Hola, Sheik, Clariona. Hola. Hidratatu pixka bat, hidratatu. Hor, makurtzeko eta nahiko lan ere, ez? Venga, ema lagunari. Bestela txara azalduko txuroso, horre hau zueren eskalaguna betxe. Coca-Cola. Claro. Bueno, a ver. 5.720. Bueno, laguntza izan duzu. Telefonak erabiltzen oso treban zarete. Bueno, emaitza zuzena, ondo. Baina. Soka tenkatzen denean, normalian puskatzerakoan gure alde. Hau da, konkisen antzekoa. Denbora gortuta. Hasta luego. 5.23. €20 patrikara. €20. Bueno, alare, zema diru? Bat, bi. €80, €80. Oin. €80, baina oin hau bikoizten alduzu. Oin da, proba bat, niten alden bikoitza lortu, baina dena galtzeko arriskua. Bikoitza ala ezerrez. Hola, guapas. La televisión, oso ondo. Bueno, bikoitza ala ezerrez. 160, 0 edo hau mantentxo. Zuek ikusi. Hau, €80 planto. Bai. Zorionak, €80, oso ondo. Eta bueno, torri. Bueno, behitzan nire horrentuk ez trago bat, ez? Bai. Bueno, a ver. Teknikaria nola da, hori tiburreneko soinuri nola da? Venga, guazte ba, guazteko barrilla. Bueno, katxandeo, ez?